Apa denoi, dubrede jatxizketan, eta bueno, hemen gera Pokemon Black B random lokaren amasegarren kapituluan. Eta, bueno, koban jarraituko dugu aurrera. Zen dago lalen dago? Hala, xagusak dago. Ba, honen aurkaz genuen egin. Ba, ze ateratzen digun. Koba uste pasatzeko asko ez dela falta. Hau gaina pixka eta aztertzea eta gero belekin itzen eta... Bueno, Shaker. Bitxo arroka. Aldaketa inberra dauket, ze... Ze super efektibo iten dit eta aitz motako atakeekin. Txapela aterakot. Lanta roja, zale. Asko ez dit kenduko. Zerrez. Eta surf. Super efektiboa behari. Noctol. Vale, normala egalaria. Uri bera aterakot. Engo jo onda mental bat eta... Listo, akatu harko den. Akatuta, ez que exageratua onda mentalea. Eta aina kutsara torreta zea. Pokemon salvajea. Buneari. Vale, barroka. Barroka irikoitza. Aurreko kapituloan egin genuen bezala. Ez, derrotatorea da, ze behira lurra. Vale, galaria... Normala eta udetakoa. Vale. Uso dragón. Segurenik aguantatu ingo du. Bastante tankia data. Pisotan. Bere buruari mine eman dio. Karo. Ze haukada kasko dentado dago eta. Dragolinto batek agatu beharko luke. Aldatu egin. Perfecto. Kritikoa. Vale, xausarro eta maikara. Beno behiratuet eta xausarro eta mairuan akrobata irikazten du. Atakea ere oso on bat. Nago lento. Vale, perfecto. Explode akatuta. Eren zudo eta malaura. Vale, txapelo eta malaura. Drago lento bat. Akatu beharko luke, zen mutkible lehenko evoluzioa izanik. Ez, derribo. Ea suizidatu. Bai. Derribon retrozesoak egin ni daukaten kaskoan mineken. Bera suizidatua. Vale. Ez da ideia ona. Hori jarriko dugu
gauza behiratzen. Interneten ikisitako teknika. Entrenar guai. Zero. Sigilif. Sigilif fantasma zen. Txana. Ez psikiko egalaria. Vale. Zuzenean, ze psikikoak ez digu afektatzen. Eta atake aereoak hau espeziala da uste atakantea, eta ez digu asko kenduko. Pantalla luz. Defentsa espeziala igo du, berrentzait, fizikotik atakatu behar diot eta. Biderbi, triturar, potentzia, estaba. Koño, ez dut one-shoteatu, Bai, atakatuta. Duclet. Ez banago gaizki Pokemon bastante eskasa da, bera. Xausarra ateratzen dut. Bai, hausar. Vuelo jengot. Kuaro, ez. Hasiko da sendatzen oin, turno bakoitzeko. Ez diot izarrekentzen. Pantalla luz. Ez, pantalla luzek espeziala egotzen zuen. Vuelo atake ona. Atake oso gutxi daukazeak, xausarre. Bantxe behiratuko hori. Zetzen normala irutzen vuelo eserako atake batek hain gutxi kentzea. Kritikoa. Ez gaina dukle bada, Pokemon eskas bada. Atake irurutaxe, atake espeziala berrotan mauz, zehar raro. Ez da gutxi irurutaxe. Zehar raro. Piedra trueno, vale. Pokemona sendatuko ditut eta belekin itzen godu. Bai, beste bat. Gema hielo. Ai, paretik ez dian. Vale. Tinamo. Ez dut izautzen. Koa zeik egiten du. Bueno, borroka jengo dugu honen aurka. Hor dago irtera. Baina gehiago investigatuko dugu, Nivel pixkat igotziak komen izai guaindik, urrongo gimnaziora jo. Eta... Bale, glizko regalaria lurra. Akrobata daki bastante kentzen duen atake bat. Beren zure. Naiz arreskatzen. Baina atake fizikoa behi itzuliko dira. Jode.
eske exageratua da. 110ko potentzia daukala. 55 da, baina objeturik ez badaukazu 110. Ipso dragon. Finta ez da efektiboa. Ez da izatik egin diten, akrobata egin da hil daizken. Drago lento. Vale. Akrobata exageratu da. 110ko potentzia. Belosom. Belosom, belar motakoa gala. Zeuru nago, baina beste subtitori... Ez, gaina eska xamarra da. Aterako etzea, xausar, super efikaz aite jota. Vuelo... Paralizador, vale. ¡Pum! Nada, esta es del gato. Vale. Aire afilado. Eta gato. Guau, 2350. En la hostia. Akrobata, bai. Aire afilado da espeziala. Rapidez... Rapidez absurdua da. Ze evoluzionatzen duen Pokemon oso azkarraik da. Crobat. Orduan, rapidez prioritateko atakiatek utzi absurdua da. Crobat hemen erautzuko jot. What? 60? Ze pentsazu. Berrogeita hamabost da berez. Berrogeita hamar ba ez. Kenduko jot objetua. Eske... Evoluzionatzen eta orduan ez dakize puntutaino komeni zaiten kentzea. Zia, akrobata oso potente ego atake hona data. Kampana... Alibio. Nahet ikusi zenbat... Zenbat zaiten duen. Handitzen duen. Bale, adizkitasuna puntu bat gehiago igotzen zako. Karo, adizkitasuna asunta ez dut oso ondo ulertzen. Engoetena da, zea bat daota, opzio bat. Non dago, bideoemisor. Deitzeko zantzun, profesora. Profesora esan ziaiteko, adizkitasuna... Ez, orduan zea bel. Ez. Bote spameatzeatik. Bada. Adizketasuna ondo dagoela ipintzeu.
Baina ez dakit noiz evoluzionatukan. Agian nibeli zigotzen danean, no? Ah, bale, ba, akin non gauden. Koban azira buelta bate, ba. Bale, ba, amaitu da, koba. Beiratuko bazpare horiakit. Biztatxo bat. Ai, eso zituen. Azkenengoa. Baltoi. Baltoi belar mota zen. O arroka zen. Ez, ba, lurra zikikoa. Txapel. Eta surfein nungo jo. Paranormal. Ez dit ez erroken du. Vale. Eta Butterfree. Vale, aldatu egin berdet. Bitxo xausar bera. Super efektibo egiten dut. Aira afilado den gehiago. Objetua daukanez. Vale, Pokemon beste bat aterako dit. Bazaten egiten, objetua daukanez akrobata ezin detein. Baina leizket, baina ez da hain efektiboa. Berreta maostekoa izango litzake bakarrik. Viento plata. Ez da efektia za. Jo, ze gutxik enduiten da kritiko izan. Bale, baina katutan berko duke. Carburante, bale. Ba, guazen jobatik. Supongo ruta berria izango da. Az, baina, iria. Zibalofa. Sendaten goea. Hau da, aeroportua daukan iria. O, konfundituta nabere. Vale. A ver. Más PS, vale. Hemen objetua da. Markatu egiten zintzea. Basureroka. Repelentea ez erabili. Bai, aeroportu. Vale, profesor Encina. Hemen, eventu bat, otoki bateak juleizketzu zen aurretik, gimnasioan aurretik juningo geha, ze nivelez oaindik azpitik behi gabiltza. Master Ball, wow.
Hau da, liderra amengoa. Torre lezure zorra joan behar gara. Torrera joan ez, Harta beste Pokemon bat harrapatu lehizkego. Hemen objektua zaudela gogoratzen naiz. Ez. Rizo algodon, defentsa asko igotzen duna. Eta guardarrez. Muchísimo da 3 igotzen dizu defentsa. Bale, inok ezin du ikasi Euskalo ze tipotakoa zan berez amentzea hon atakia. Ahi joa. Zehazten zaitela, beti. Eta hori da. Ai, hemen objektu bat. Mag repelente... Hau ez importantzia. Tirua haukau zobera. Nire ditut objektu besteak, pozioak eta... Pozioak, MT-ak, bat MT-ak. Gema voladora, vale. Cerrez. Bale, hau gimnasioa da. Txontan ez dira sartu. Bale, tipo honena torri berdea. Nada, torre bergean medaia lortutakoan. Bale, zendatuta eusko Pokemon, ez? Bagarri batzuk atzera izezki ugeatzen. Aiz eta adibidez. Ez que Shaushar ja evoluzionatzen da. Bale, ruta zazpi, hemen harrapatu izakegu. Bale, ba, rutako lehenengo Pokemona, haber zein dan... Goldak. Bale. Sorpresa... Uretako Pokemona da. Uretako eta psikikoa. Que por cierto, hau aurreko kapitulu batean hau etzitzaigun atera. Kotu psikikoa eta... Hiru...
zuzena aldatuko, zeatera. Beren zue. Bulta pentsatzen nuen, atera zitzaigula. Behiratu behar dut. Urrongako behitukoet. Zeruten zentzazioa bat ez da izatik atera zara. Eta ez nula harrapatu horlaka zerbait. Harrapaten goet bazpare, baina ez dut erabiliko. Hemen, nire herri alboan, ni azpitiko naiz eta alboko herrian. Zestoan deitzen diote atai patana. Patana jarri behar. Vale. Onda errepelentea. Joder. Hamene bai. Fungusak. Fungus zertzen. Vale. Planta pozoina da. Xauxarre pozoina bizioa zeiten. Dulce aroma. Aire afilado. Nola automasio dan esperientzia bastante mango dugu. Benetan batera geratu da. Bueno, spametzen jarraitu zala hau. Akrobata. Efektu espora. Kakazal. Paralizatuta. Maz dio. Aizken du behar dut, ze... Amenatetzen dianak. Nivel altoa okoa diata. Eta aina osasunez ez da osan da. Igual repartidor de experiencia ibiltzen hasi bergea, Es que ahí se está batería. Repartidor de experiencia, me jodo yo. Ikastezun bitarteen borrokako atake bat. Minimamente ona. Non da repartidor de experiencia? What?
Raíz grande, restos... Zera... Ah, vale. Zean daukat. Ordenaiuko Pokemonen baten daukat. Ja flipatzen nintzen, galduin aldetan. Objetu hau. Trufa... Honeuka. A ver... Ja ultrabolak badauzkaut erostia. Mouse bat. Eta... super repelentea. Txone, berreun... Ez berreuneko agertetzen dira rentablena. Hogei. Horraxa. Beste, erabiliko deu. Objetu hartu dut. Baina jarriz diete. Norbait bada Pokemonen bat objetu gabe? Bai, Xausar. Ah, objetuak kendu jo leheno. Vale. Jarren goldenengo. Naiz eta akrobata ez izan. Ez que behar dut. Behin gotzea itea. Nibelez igotzea. Ze... nibelez igotzea ez evoluzionatzea. Ze pila bat estadistika jotzen zaizkio aldatu ingo dugu, arroka data. Eta aterako pipa. Harta esperientzia, ze aiga txapel erabiltzen desente. Txapelek hori dauka, ez? Oso flexiblea dela, ze ura eta arkaitza biak izan da. Ura eta arkaitza, ura eta belarra izan da. Ze hori emate. Danza petales giatzen, no. Zestela hor blokeatuta gatzen eiz. Agarra buztet, zate nintzen. Batera geratu, no? Tormenta arena. Golpeat emango dugu. Ez dakit. Mundo jelika. Total. Pepeak ez gaztatzeatik bestien. Nolak akatu ingoten. Ez da efektiboa daño. Bueno, ez da efektiboa. Neutroa da baina. Eta madi. Ahí zirunda magoz. Frostlass izotza aldatu horra aukau. Eta izaterako du. Eitxon. Fantasma da, ez? Zezin dut hori egin. Bai, fantasma da. Fantasma izotza. Ze atara leizkeu. A ver. Ah, vale. Ah, ez, baina izotza zin dugu. Hidroigon ezin dugu atera. Bas, pare. Susko atakea... Uri atera laizka. Eta zein, danza jama batein. Ai, egia, zea daude.
Aldaketak alditun gutxi nahi maitu. Zea dago. Rodeatzen zaituzten hoietako jarri duta. Toma! Urinala hostia da. Ez bazen atera defentzan txarra Pokemon hau. Ja izan zan katxonde bat. Ez. Eta izendare emolga nahiago Gigaliz baino. Egalaria eta elektrikoa. Bueno, molga hori da, ez? Bai uste bat. Gainetik juten probatuko. Borroka itet, zenaen nivelak iraztea eta... combate rotatorio. A ver. Cayetano, Wooper, Krabby eta Among Us. Vale. Among Us hori pixkat igual nazkarra izela izkera. Objeturik gabe neon. Objetua zaugan. Objetua haugan. Aire afilado bengo ez. Bia uretakoa da, beraz ez dit. Amnesia. Vale, egiten zaio zea. Akrobata ingo jot. Perfecto. Super efektibo iterekta. Finta. Akrobata. Akatuta. Listo. Bien. Bildura ondena honek ematen zen. Bien, aizu hau eta mabira. Joder, bizitza igotzezago. Aizkera penen, Palmeo, eskerrik asko borrokako atake bat. Tiro vital, irutamar, eta ez du faiatzen. Hori ondo leizkezia, bat ematzea iten aztema. Tontoan egiten aztema, empujón. Hauken du bat. Por fin, minimamente ataque decente badaukau. Vale. Aire afilado egin bat. Ai, honez, defensa egota zaukan. Bueno, katu du. Uretakoa, nizien dauzkat. Txapelekin akatuko eta. Mega gota. Toma! Krabby xarra akatuta. Listo. Erabazita. Hor problema zia zen, Fungus hori. Baina aireko Pokemon bat izan da, ondo tortzen zen. Vale, Goldarka. Izaiten deu. Gainetik pasako naiz. Borroka zeiteat izoiek. Eta hemen utziko dugu gaurko kapituloa, ze jaberra 20 minutura guazta. Eta bueno, espero zuen guztoko izan dela, berrungo kapituloan egiten deu torre hori egin. Eta ja gimnasiora gerturatu. Eta bueno, urrengo kapitulo arte. Aio!